honetan esaten digute jaurti egin dutela gorputz bat, pelota bat, 100 metro segunduko abiaduraz, eta galdetzen digute zein izango den bere abiadura 30 metroko altueran dagoenean. Eta zenbat denbora beharko duen altuera maksimora iristeko. Beraz, lehendabiziko gauza beti bezala litzateke irudikatzea. Nik modu honetan irudikatu dut. Nun pelota hemen dagoen, 100 metro segunduko abiaduraz jaurti egin dugu, momentu batean iristen da 30 metrotara eta abiadura galdetzen digute, eta iritsiko da momentu bat nun altuera maksimoa hartuko duen eta puntu horretan abiadura da 0. Eta galdera da zenbat denbora behar duen horretarako. Beraz, hau da gure pelikula eta daukagu lehendabiziko argazkia puntu honetan dagoenean. Eta bigarren argazkia hemen dagoenean. Da gure pelikula bi puntu horietan geldituko dugu. Beraz, kasu honetan daukagun igidura mota da igidura zuzen uniformeki azeleratua, nun azelerazioa, gravitatearen azelerazioa den, hau da, -9,8 metro segundu karratuko. Galdera da zein izango den bere abiadura puntu horretan. Eta ezagutzen dugu zein den posizioa eta ezagutzen dugu azelerazioa. Orduan, erabili dezakegu besteetan erabili dugun formula hau. V, hau izango da gure ezaguna, hasierako abiadura eman digute, gravitatea, bider delta I. Dana ezagutzen dugu eta ordezkatzen baldin badegu, V azpi 0 karratu bestaldera pasatu deia hemen, V karratu izango da berdin, 100 metro segundu karratu, gehi bi bider gravitatea bere ikurrarekin -9,8 metro segundu karratu, bider delta I dela 30 metro. Kalkulu hauek eginez, lortzen dugun emaitza da abiadura dela 97,02 metro segundukoa. Bigarren galdera da, altuera maksimora iristen denean zenbat denbora pasa den. Erabiliko dugu igidura zuzen uniformeki azeleratuaren abiaduraren formula dela V berdin hasierako abiadura gehi gravitatearen azelerazioa bider delta T, eta hemen ordezkatzen dugu eta badakigu puntu gorenean, puntu maksimoan, abiadura dela 0 berdin 100 metro segundu gehi -9,8 metro segundu karratuko bider delta T. Eta hemendik delta T kanporatzen baldin baduzue, emaitza da 10,2 segundu. Hau da, 10,2 segundu pasadirenean puntu altuenean dago. Era berean, eskatu digute VT grafikoa egiteko. Orduan, hau egingo dezuekin, beti lehendabizi koordenatuak irudikatu, erregela batez, ondoren adierazten dugu ardatz bakoitzean ze magnitude irudikatuko dugun eta bere unitateak, denbora eta hemen abiadura. Metro zati segundu. Ondoren begiratzen dugu zenbat denbora behar den mugimendu osoan. Badakigu 10,02 segundutan dagoela puntu gorenean. Beraz, bueltatzeko beharko du denbora berbera, eta nik egingo nuke, adibidez, hemen 10 segundu eta hemen 20 segundu. Era berean, badakigu hasierako momentuan botatzerakoan bere abiadura dela 100 metro segunduko, eta badakigu lurrera iristen denean, hau da, 10,2 gehi 10,2 20,4 segundu pasata, abiadura izango dela -100 metro segundukoa. Beraz, luzatu behar dugu iardatza eta irudikatzen dugu -100 metro segunduko abiadura. Beraz, badakigu 20,4 segundu pasadirenean, gutxi gora bera, hau, abiadura dela -100. Beraz, izango genituzke bi puntu hauek. Biak lotuta, hau litzateke VT grafikoa. Nun ikusten dugu ondo dagoela, zeren altuera maksimora iristeko behar ditu 10,2 segundu, eta puntu horretan abiadura 0 da, eta hau da puntu hau.
Beraz, grafikoa hau litzateke. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte,